Kaixo guztiok, hau gitarrako lehendabiziko bideoa izangoa. Naiz eta oraindik ez dakigun zer gertatuko dan, eta etorkizunak zer ekarriko digun, guk argi eta garbi dekogu jarraituko dugula gauzak egiten eta musikan ibiltzen. Beraz, ondoko bideo hauetan aurkituko dozu zen gauzak eta aholkuak diez gutxi gora bera klaseetan ikuste ditzakezuenak. Klaserik ez dago, baina aguantatzen saiatuko gara eta itzulera arte, denetarik eukiko dozu hemen lan egiteko, etxean lan egiteko eta ikasteko. Etzari aspertuko eta gu bez, ze gu be ikasleak gara. Hasteko gure teknika zahar eta berri batzuk batu doguz, maila ezberdinetan bereiztuta, eta hause lehendabizikoa izango da. Beitu, eskua behin jarri ezkeo, bat biru kieto parao. Baina Santi, zergatik egingo dugu teknika? Etzan txarra? Etzan alperrikako lana? Irakasle autokonplaziente batek esan duzten. Hasi baino lehen, musika modernoan zientziaz eta pedagogiaz baliatzen gea, ez zurrumurruz. Gure liburutegian dauzkazuen liburuen artean, bi hauek hartuko ditut. 8 cerditos, Stephen Jay Gould, paleontologo zoragarriarena, eta Tu cerebro y la música, Daniel J. Levitin neuriozientifiko eta musika ekoizle prestigiotsuarena. 8 cerditos izenburu bitxiak, gure eskuen atzamarrekin lotura estua deko. Eric Jarvik, paleontologoak entzinako pizti batzuk 8 atzamar zeuskala aurkitu zuen. Evoluzioa, guk uste dugun baino asko sanitzagoa eta kaotikoagoa izan da. Eta burmuinaren espezialitatengatik, ugaztun gehienok 5 atzamar eukitzen bukatu gendun. Gero batzuk beste arlotan espezializatu ziren, atzamarren kopurua eta forma aldatuz. Eta burmuina bebai. Gaur egun gure inteligentzia atzamarren erabilarekin baldintzatuta zirela erran dezakegu. Aintzinean, gizakiok egiten genituen gauzatan, iaia bakarrikan 3 atzamar hauek generabiltzan. Ze josten, lumatzen, jaten, zorrosten, olako gauzatan beti erabiltzen genitun hauek. Gerosago, bizitza gero eta komplikatuago bihurtu zen. Kulturarekin bat egin da eta gure memoria eta psikomotrizitatea beste era batez lantzen haseginan. Sofistikazio honetan musikak zama handia dauka eta improvisaketak askoz gehiago. Nik pentsatzen duten musika unean jo dezaket. Eta horretarako atzamarrak eta tresna ezin dira oztopo bat bihurtu. Lotura hori 4 atzamar hauetan garbi eta arina izan behar da beraz. Horregatik, baliabide gutxi erabiltzen dutenek sarritan lehen mailako musikariak kritikatzen dabez. Autojustifikazio moduan. Askok, teknika zaintzen duten musikariei buruz sentimendurik ez dakatela diote eta olako txorrakeriak. Zuek uste dezue Joe Satriani, Marco Mineman, Mohini Day, Mike Pornoy, Steve Vai, Paco de Lucia, Yvette Young, Senri Kawaguchi, Brian Setzer, Pat Metheny, Tosin Abasi, Liza X, Paul Gilbert, Richie Kotzen, Sarah Longfield, ala Hiromik jotzen ez dakitela? Groove ez dakatela? Sentimendurik ez dakatela? Beraz, norbaitek hori esaten badizu, begiratu zen olako musikaria den eta zen olako pedagogoa. Orain bai, lehendabiziko zailtasun mailarekin hasteko, atzamarrak 1, 2, 3 eta 4 zenbakitan bereiztuko ditugu.
Gure helburua ezkerreko eskua menperatzea da eta eskumaren sinkronia ziurtatzea da. Alternate picking teknika erabiliz, hau da, pua berantza eta gorantza erabiliz. Hortarako motelki egin ezazu, beti eskuaren edo atzamarren posizioa zainduz, beti atzamar puntekin eta atzamarrak trasten ondoan jarriz, nire ikasle guztiek dakitelez. Eta geho, korder guztietan joko dugu bat birulau egiten, eta beti saiatuko gea alternate picking mantetzen. Hasieran askoz motelago. Eta beti soinua moztu urrengo nota jotzean. Urrengo konbinaketa bat 3, 2, 4 izan iteke. Beti askoz motelago noski. Eta beti etxean bazau zure kabuz egiten badezu gomendagarria da metronomoa eukitzea. Gaur egun gure Spotify adibidez begira dezakezue edo bestela YouTubeen denetarik dekozue eta askotan metronomoak oso eskuragarri dauz eta oso gomendagarriak diez. Hemendik hasita beste kombinazio matematiko pila bat dekozuz. 2, 1, 3, 4, 1, 4, 2, 3, 1, 2, 4, 3, baina biti berantza joaten eta gorantza itzultzen. 1, 2, 4, 3 oso zaila esan daiteke. Aipatutako Levitin neurologoak dinon bezala, hemen dekoguz ezaugarri batzuk oso bitxiak dizenak. Nolabait, muga simetriko bat dekogu eta 1, 2 atzamarrak, lehendabiziko eta bigarrena gitarran, aszendente egiten dabe, hau da, ezkerretik ona edo ezkerra bazara, alderantziz noski, eta justo horiek diez dekogu zen atzamarreik indartsuenak. Baina bestalde, 3 eta 4, 3 eta 4 atzamarrak makalenak diez, baina gure burmuinak bidaltzen duen ordena descendentea da, hau da, beratzekoa. Beraz, 1, 2 eginez, gero 4, 3 eginez, oso paradoja muskularra aurkitzen dugu hor. Dan hau sokaz aldatuz eta alternate picking erabiliz oso zaila izan daiteke. Horregatikan askotan oso ariketa ona da bebai gure burua neurtzeko eta zenbat bizio hartu dugu zen jakiteko azken bolada hontan. Ze hau ez badezu egiten, datorren hilabetean berriz kostatuko jatzu eta hori oso polita da. Hau ez dezu betiko ikasten, hau beti erronka bada. Beraz, saiatu praktikatzen eta amorez eman. Ondoko bideotan aurkituko dozu zen erronkak edo erronkei aurre egiteko.